Katari. Gaurkoan, Txapa Irratia. Eta bueno, hemen gaur barriro be, Aitor Pekatari tarte honetan, bagizuen moduen hau elkarrizketa tarte bada. Eta lehen komentau du... Tarte serio bat. Serio. Eta lehen komentau du moduen, aurreko zapatuen berton, izorretan abadetxien, hemen bertan, Arroza Sareako topaketa kantolatu gendu zen. Eta, bueno, hanukin gendu aukerie, beste irratitako jendia ezagutu, arpeize ipinitzi gaun, botzari, eta loturak eratzeko aukerie begon zan, telefono ekorri biltzien alde batetik bestera bueltaka. Eta lotura horietako bat, amarretatik aurrera egin gendune batez be. Noski. Hemen dau, geuaz, telefonoen bestaldien, euren Bergarako estudiotik, zuzenien, Txapa Irratiko, Jon parkatu ez, Kepa, eta Unai behortik egi dau, ez dakit jaio dan. Arratsaldeon, Kepa? Arratsaldeon. Entzuten gaituzu? Nik ondo. Oso ondo. Geupa bai zuri. Perfecto. Geupa bai zuri. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko, Laizia Erratien egotia etxeik geuaz. Geupe egon ginen zuenien rekal egon zan elkarrizketi egiten zeuegaz eguaztenien pentsan dut, edo martitzen egin zan? Eguaztenian bai. Eguaztenien zan. Eta bueno, hemen hasi da, geure arteko, hau elkartruke hau, ero esan degun. Lehenengo galderia, azteko galdetu gotzot. Zelan pasau zen duen aurreko topaketetan? Ze balorazio egiten dutzu izorretan montu gendu zen topaketa horretan? Bueno, balorazio oso positiboa. Ikusi beharrek ez dago bakarrik gaurko konexioa eta eguazteneko konexioa horre bideratuta dala, ez? Elkartu ginen handanok eta nolabait ezagutu ginela. Eta hor, lotura txiki bat, oingoz, behintzet, sortu da. Nire balorazioa, positiboa. Irrati Arroza Sarea osatzen dugun irrati guztien arteko elkargune bakarra izango da, hola, urtean behin elkartzen gazen jardun aldizetan, eta orduan bestiekin elkartu eta jende berrizea ezaguteko aukera bizaina. Bai, benetan, esan duzu moduen, horren adierazgarri da gaur hemen egotie, ondo pasau gendun leuda beste, eta Arroza Sareak egiten daben lana, irratizek saretzeko eta lotzeko eta geure arteko trukak eta hori, zelan da, bermatzeko, ero esan daigun. Zela maloroko zenduen zeuek Arroza Sareak egiten daben lan hori edo arzabeak betetzen dauen funtzio hori? Bueno, azkenian Arroza Sarea irrati txiki eta esain txikixen arteko elkarlana izan da, balorazioa positiboa da, ezkende, hori ez, bakoitzak gure txikitasunetik itzen duguna, edo gure baliabidien arabera koiztu geinken informazioa, edo eskaindu geinken lan horri, beste modu batera gauzak itxeko posible dela, eta askotan komentatzen duguna gure bai, ez? Osea, adibidez, Txapa Irratian itzen den programazioan edo itzen ditugun programez aparte, beste irratsaio edo beste irrati batzuetako irratsaioak be emititzen ditugu gure frekuentziatan, eta horrek asko laguntzen dabe bai, programazioa betetzera, eta Bergaran emitidu baldik edo Gasteizen edo zuek Ilurretatik itzen duzuen programaren bat, ekoiztu, osea, bintzat publizidadia euki baldik gure frekuentzietan be, guretako beti eskerronekua da. Bai, ipatzeko da, edo gora ipatzeko da, hori trukak eta hori egoten dana, bai irrati baten tartiek eta saioek, bestietan entzuteko aukera hori eta trukatzeko dauen, bestakit, aukera hori, asko da geuretzako, eta esan duzu moduen, gero hemen danok ezagutzie, bertan egotie, ez bakarrik telefonoz, ero irrati bidez, ero ezagutzie, bertan aurrez aurre egotie, eta trago batzukin lotura horrek, ero tratu horrek, handiagotzie, ero. Horrek die bermatu biadienak, gero guzti hau posible egiteko, ez? Harremanak eta kontinuidade bat emateko proiektu handi honi. Genian, irrati xume batek, Txapa Irratia Bergaran 15.000 biztanle da. Eta irrati txiki bat da, bere bide hau da, Bergara herrirako eta inguruko auzo batzundako. Baina posible da irrati
duin bat egiten dugula, o daukogula sentidu araztia guri, Euskal Herriko beste hainbat lekutako irratsaioekin batera, bestela esan horrela izango duan. Da, komento duzun arira, bai, ez? Igual, itxendian programa horrein atzian dagoen jende horri mosua jartzia eta identifikatzia, ez? Nundi datorren bakoitzak hori osa berazgarria da, bai. Bai, eta jake aipatu ero egin duzuen, jake zeuen zera esan duzuen, zuen irratiz de Txapa Irrati Bergarako Txapa Irratia apur bate, ezetu gure dugu. Galdera bat emitzu eta hasteko, zenbat urte deko zuek, espaiatzu, inporta galderia? 27 urte betetzen ditugu aurtengo kursuan. Bai, eske hori, galderi izen da, ia zenbat urte deko zuek personalmente. Baina horretako... personalmente. Horregaitik, itxizu esan, baina horregaitik izan da, Txapa sortu zanetik aurrekoen ondo entzumana ben, eta oin esan duzu moduen, 37 urte die sortu egin zanetik. Eta... Hori da. Egitzen da, urte asko da, zuek umemoko batzuk izango zinen, igual jaio barik egongo zinen, sortu zanien, eta betidanik entzun dozuero, betidanik egon da presente zuen bizitzan igual Txapa Irratia, ez da? Bai, Bergarako kontekstuan eta nire bizitzan, bai, behintzen, ni Txapa Irratia jaio esan 84an, nik neuzkan 8 urte, orduan enitan asko enpanatzen gauziana. Baina 14-15 urte zeukagunerako Txapaia nahiko presente zeuan Bergaran, eta guk eukiginoan aukera adin horrekin, garaiaretan musika irratsaio bat egiteko adibidez. Eta gure musika kuriosidadeak eta hola uztartu eta hola zabaldu eta azkenean lagun artean egon. Hori 14-15 urtekin. Esaten duzun bezala, 37 urte honetan bai gauza asko kanbitxau dira, hobekuntzak ikasten dira, pauso egindakuak. Ni egisa esan indela 3 bat urte hasi nintzen irratsaioan, niko 26 urte dauzkat, eta ni tornizuna dana maskauta dagoela, bai. Ni zuekin hasi nintzen kepa irratsaioan, eta ja bideratu esautazuen, da nire aportazioa izan da bizkat, baina inda dago nortara batzia. Gehitu eta indar berritu. Basuek egiten du laiziarrek kasu honetan egiten duzuen mugan arroza zarearen barruan, adibidez. Oso ez jasen da, aipatzi gure naben, txalotzeko edala, bintzet, bolondrez eta etekin ekonomikorik atara barik egiten dan gauza batek, 37 urte irautie, eta gane herrireko egiten dan gauza bat, 37 urtien irautie eta falta jatzu esenak, txalotzeko eda, eta benetan, zoizonak, honan jarraitu, eta urte askotako izan daitela. Galdetu mitzi hau, historia apurtxo batia, historia eta geografia apurtxo bat ikesiku, ia zuek dakitsuen, zelan sortu zan, ero nundik urten zan, ero zetako zebete behar asetzeko sortu zan Txapa Irratia? Bueno, eta mesazpi urte hola bilduko ditugu, buskat askar baten, a ver, posible da. Aldan inien. Bai, Txapa Irratia sortzen da, 84. urtean, Alabedi eta Tastasi irratiak sortuta gero, Euskal Herriko bi hiriburutan, eta garaiaretan kasetarita ikasten ziren batzuk, kuriosidadez hurbildu ziren irrati horietara, eta beraien bitartez hasi ziren emititzen Bergarako plazan, radio aficionatu batzuk izango bazien mugan, bertan antena etara plazara, eta handik irratsaio bat. Kalien. Herri erdizen. Edifizio edo estruktura barik. Gero, gauza berriz bildu gorde eta etxera. Horti denbora batera, esekako sindikatua lagazotan lokal bat, artekalen hemen Bergaran izango zana erdigunean, eta etxe horretan bajarri zeben antena ateiatuan, ilurretan ikasi eta ikusi ginoan bezala, ez? Zela azten dan emititen, tailer horretan, hasi ziren emititen, olako eraikin zar batetik alde zarrian. Eta handik denbora batera, udalarekin akordio baten ondoren, lortu zen Bergarako etxe handienian esan leike. Bai, rascacielosa, deitu izan dan horretan. Betu, izorretan bebadeku rascacielosa. Hor hasti izan ziren lokal batzuk, musikataldiak eta goten zienak, eta lagazeben bat, Txapa Irratia bere estudia montatzeko aukera. Eta orduan jarri zan antena, dorre horren gainean, eta Txapa Irratia ja herri mailan hartu zeban frekuentzia ona, injarra ona, bai. Eta urte askotan egon zan, gero kartela sarra okupau zan edarte. Kartzela zana gaur egongo gaztetxi dana.
da gaur egun txapa dagon tokia. Txapako estudioa dago Kartzela Zaharraren barruan, dara lehengo gaztetxea, eta hori izan zen, hau okupatu eta gero, denbora gutxi da, erabaki izan txapa moduko erramintza bat, Kartzela Zaharra barruan egotea interesgarria zala, bi aldiendako, eta hola adostu zen, eta hola jarraiten dau. Eta zentzu baten badauka, hori dala gutxi gora bera historia. Zentzu baten badauka igual, zuek abaretxean daukazuen struktura horren antza, ez? Azkenean da, gune autogestionatu bat, bai gaztiek eta inguruko jendiak antolatzen da bena, baina espazioak albidatzen da bena einean, bertan behar radixo bat egokitu lehikena, eta komentau dugun bezala, txapa gaztetxeko parte izan da, edo Kartzela Zaharreko parte izan da, azkenean beste eragile badak Kartzela Zaharran barruan. Bai, hori da, gaztetxie eta txapa irratia eragile ezberdinak die, bakoitza bere aldeti due, baina gero elkartrukaketa hori, laguntza hori, badeko zu ez, da? Hori da, azkenean balore horrek dira, azkenean autogestionoa gu, hori Kartzela bera, hemen parte hartzen dugun jendiok balore horren bueltan juntatzen ga, orduan horrek errazten dago, simbiosi hori. Ondo. Dena aipatu duzue, frekuentzia egitzea aipatu duzue, eta, karo, zuek FM bidez, uin bidez imititzen duzue, 97.2 dialien, espanau, oker espanabil. Bai, ondo. 24 orduz emititzen duzu, 24 orduz dago entzungai Bergara inguruen txapa irratia? Bai, 24 ordu, 365 egun urtea. Hau da pixkatu lehen hasieran komentau dugun, harreman honen ondorixua, ez? Bai, 37 urte martxan egon da ikasten duzun guzti hori, eta baitxa, Bergaran guk itxen ditugun programak, gupoko izango da, 10 bat talde, 10 bat saio, hori hortaz aparte, betetzeko emisinua, musikia gartzen da, eta gero Arrozasareko beste irratsaio batzuk emititzen dira gure parrilan. Beste irrati batzuen tartiek, ero saioek. Hori da, eta gola lortzen da azkenean, musika eta saioen bitxartez, lortzia, hori 24 orduko emisio bat egunian ziar, eta urte guztiko egunetan ziar. Ondo, ederto. Eta nik aldetu gure notzuen, ia zuen ustez, txapa irratia modoko irrati batek, ze onura edo ze ekarpen ekarten dutzoz Bergara modoko herri bati, entzun dut bai irratia iketik aparte herriz den beste ekimen batzuk antolatzen dozuela, ero parte hartzen dozuela, eta ze eragindeko horrek herriz den, ero? Hasieran komentatu duzun bezala, guk itxen dugun lana, Londresa da, orduan guk itxen batzen dugu gure indarren araberako jarduna, ez dikizta ez. Baina hori reperkusioa, azkenean guk itxen duguna bai da geixau herrira zuzenduta, eta gero igual irratsaio guztien artean, hori igual baita nabarmentzekua, daukula beste irratsaio bat, itxen dugula kolektibo guztien artean irratsaiokuok, horrei emuten jaua gotza bai, Bergarandaren problematikei edo Pilpilliandaren gaixei, eta hori da, irratsaio bat itxen duguna, danon artean, beti bepentzauta, bizkate, hemen dago diferentzia hori, zuzenekua eta podcastan bitxarteko hortan, bizkate jakin da bai, FM bidez, eta FM-a Bergara eta Bergara inguruko berritxetan entzuten dan frekuentzio bat izan da, saiatzen gara bai, hemen inguruko gaixa jorratzen. Bai, eta, reperkusioa zaila da neurteko, ez da, zer reperkusioa euki aldaben, olako, ez dauko xaren neurgaiurik, ez dauko feedback handirik orduan, zaila da jakitia herri mailan ze eragin dagoen. Gure nahia bai izaten da, informazioa, kontrainformazioa izatea, ez izatea ohiko edabideen informazio berdina, jorratzen aldogun puntura arte, hor saiaten informazioa, zeate izaten ez, edo beste ikuspegi batekoa. Bai, beste modu baten kontau ez, oiko zelan komunikabidietan entzuten ez dien gauzak ero kontetan dabesan gauzak beste modu baten kontau eta beste gauza batzuk esaten ez dienak. Hori, askotan gehienetan gertatzen da, hitza zeinik entzen jako, ez, gutxien interesatzen da nahi entzutia, eta horri puskata hotxa emateko, erramintza bezala, nahi dugu erabiltzea, gero zaila da aurrera eramatea hori, eta kontzientziakin egitea, eta
eta ez egotia zera kontra esanik gure artean. Baina saiakera hori da, ahots gutxi daukanai o ez daukanai espazio bat ematea, aukera aukitzea. Oso ondo da hori. Eta, bueno, ja, amaitzen jungara hau elkarrezketa hau, txartu espaiatzu iruditzen, baina nik harin hau galdera bat emitzue, personalmente, bueno, pentsando nire lankidiepe gureko da biela entzun, zuentzako, ez da argi geratu baiatzuen aurreko zapatuen, zein da irratia eta podcastan arteko diferentzia, zen ni behintzat enitzen enpan hau. Hori da, el eterno debate, Bai, ni uste gare oso argi bezala geratu, ez? Zein diferentzia pata eta bestian artia. Eta bat kontuan eukin da, gupe bai, hori. Komentau dugun inean, guk itxen dugula irratsaioa FM-ian beste aldian dagoen frekuentzia zuzeneko, frekuentzia horrekin zuzenian itxeko, baina gero gure programak be grabau itxen ditugu, eta programa hori da gero igotzen dela sarera. Orduan, sarera igotzen dan momentu horretan lagatzen da irratsaioa izatiai, emuten da benez, eta orduan bihurtzen da podcasta. Bai, bueno, hor daudu zer dan podcast, zer dan irratia, nik pentsetan dut podcasta irratia entzuteko, irratia jasoteko beste modu bat dela, ez da bardine da, pentsetan dut, baina beste formatu baten, ero gaur egungo bizimodure egokitute, o lo que sea. Baina ganda be, beste egunien, ez da gizema persona egon ginenan, eta eskinen nahi gau, ez konklusio batera, ez inungo zera. Baina, bueno. Konklusiotara ez, eritzi aman komun batera ez, gauzia zabal geratu. Bai, orso zabal geratu. Nik horrekoan komentatzen eban enean, bai, azkenean igual, irratsaioa entzuten dozunean da, igual, hori frekuentzia horradixuan jartzen dozunean da, ez da sorpresas, beste aldian zer ez dagoen entzuten dozunean maz, igual eskuchar eta oirren arteko diferentzia hori, ez? Bai. Horradixuan jartzen dozun momentuan rollo estaz oyendo, baina zehoz entzutia nahi dozunean, orduan igual jartzen duzu podcasta, zure denporiakin hartzen duzu, play, pausa, museinke bai, igual hor baizare gixau entzutera bideratuta. Entzun edo aditu. Hori da. Bai, horrek podcastak bai emoten da bukerie, menue zure gurzu moduena, hori da. Hori da. Nahieran dago neinean, zube igual hartzen duzu zure denporia, badakizu programa bate 30 minutu irauten da bela, igual hartzen duzu tartetxo hori hortara zuzentzeko, edo hori entzutia nahi duzulako. Radixua gartzen duzu momentuan, harrapatzen zaitxu, etortzen da dagona, itxen da beber bat dagonan momentuan behar bat itxen darenan inean, musikia bezartzen da datorrena, eta nik hola nabarmenduko neuke diferentzia hori. Ni iritzi pertsonal bezala, podcasta eta irratsaioan artean, bukatu neban sentsazio batekin, berdin jatela podcasta edo irratsaioa. Hori da. Zera definidu berdin jatela. Zela egiten dan, hori, modelo hori, bai, igual, interesantiagoa da. Hori da. Ez, debate hori, o bente reflexio hori. Zela egiten dien gauzak, beste sakontasun badauka. Podcasta hori irratsaioa, gure irratsaioa podcasta. Bardin dotzo, zelan dago nizena. Importa dauena edukize, eta zelan gure dan transmitidu hori eduko hori. Hori da. Bai, gaur zuek hor guk unaiketanik irudikatzen dugu zela zareten, aurrekoan irratizan onginean da, hor laikia irratian, eta irudikatzen dugu zela zareten hor dano jarri eta mai inguruan, eta ze kontestutan, eta horrek ja, beste egiteko modu bada. Ez zarete bakoitza zuen etxian, ez modu baten. Hori da. Bueno, esan biharrauko gube estu izuan garela, pentsa dugu ideia hona izango zala. Asko guzti dugu, ganeroan aukeri eukin ju, ez bataz, bakarrik, bizekin berbaiteko. Eta benetan asko guzti dugu, hori idea hori, ganera estudizora urbilu sariela eta asko eskertzen dugu. Eta, bueno, esan duzun badan... Bai, barkatu. Bai, bueno, segi ja, amaitzeko, ni amaitzera nue buruzu, zer gehitu nahi badozu? Esan behar eban Ijurre eta Bergara connection. Hori da. Teknologiak albidetzen da bela. Bai, ze ganera, pendiente dugu, bueno, bintzat imitazio eluzetu esku zuen, zeuen gaztetxera joeteko. Egunen baten, parranda bat dauenien, edo, bueno, zeuen irratire urbiluko gara gure gozue, da neon galara, eta gaztetxie ikusi, eta bizi be gure dugu. Hori da. Eta parranda ez balima dago sortu ingo, eh? Hori da. Asko estu bihar horretarako, Asko estu bihar. Esa es la actitud, esaten da modu.
Oso ondo. Ba bueno, helen aipatu duzu moden hemen gauz gure bulegotxue lehengo abadien bulegue da. Bueno, Frantziak jona bai. lehengo abadiena ez lehengo abadien bulegue lehengue, esan gure dugu. Eta Abade onana. eta hemen gauzela hau gure saio hau Aitor Pekatari, hau Aitor leku bat da, baina hemen pekatue ez dugu zigortzen, pekatue txalotu egiten dugu, goraipatu egiten dugu, eta horregatik eskatzen dutzu hau zuen pekatu txikitxo bat konteti eta gure gazpartikatzi. Bueno, dandize bada bebai ondoren. Handize bada, hobeto babar gehiago ingo. Akepa basiko da txikitxo da kontatzen da, gero nik bordauko. Ni bat kolektibo agotako txapa moduan. Horako gune autogestionau ez gara erlijiosoak, nahiko paganoak eta badaukagu jai bat horak utxuna dena guretako txapalabasa egiten duguna. Eta gauzia da erlijio egun bat, edo kristauen egun bat ospatzen dugula. Gara gabon egunego bezperan. Horretaratzen du kalabasa bat kalera eta pixu asmatu behar da. Eta gero zuzeneko irratsaio bat egiten dugu, nork irabazi da ben saria jakiteko. Claro, bai, ateoak izen da, ero ez sinistuta hola erlijio baten hori biltzen gau lentzero abesten, eta ato, galaken, eta... Hori, pegatu hori pentsan dugu danok egin dugu, danok jauzi gara hor pegatu horretan. Gure, bai, pegatu txiki bada, bai. Baina hori pekatu hori jangoikoik parkatuko txua. Zuek barkatzen bozue hortik, zareten gunetik nahikoa Bai? Esan? Emoten dago entzun amaitu ingo dugu saioe unain pekatu faltaiako pekatu handi hori ia kontatamos kon. Bai, bueno, neri ez zait pekatua abenturatxua, neri amak entzuten ez jadau nahikua izango da. Kontua da neri esatela gustatzen juergan urtetzia, baina urtetzen izenian, bastante... Orduan bai gustatzen. Goi altu lagatzen dugu. Behin junginen Bitorixara, eta, emuten da benez, enredauta da, buelta unitzen emuten da benez autobusian. Eta autobusian buelta unitzala konfirma honeik ez, esnatu nintzen momentuan, esnatu nintzen txoferrak, bere autobusa gordetzeko lekuan. Lo hartutan eban ni, dan esnatu nintzen tipo de seitzen eban ni gorre esaten. Kotxeratan, autobusa ya aparkauta bera etxera. Zein da? Kontua nere defensan esan nikela, bi asiento atzerau beste pertsona bat zegoela, bai, lo. Hori da, enaiz bakarra, eta mitxate alibio bizkate mutun da. Pekatue kompartidu da. Hori da, amaitxu zan aventuria, txoferrak bizkate errukitxuta edo, gerturatu gintxula, bai ni eta bai beste artista hori, bai etxera. Autobusian? Autobusian lo hartuta, kotxeretan lagata, eta txoferrakia izan da rollo, nundik urten dira desgraziago honek. Baina etxera vuelta autobusian edo kotxean? Etxera vuelta autobusian, demuten da benezan autobuseruak. Gero, autobuseruak. Kotxeratik etxera? Kotxean vuelta gutxu. Demuten da benezan, azkenengo autobusa, zana, bere turnua amaitxuta, pentsatzen mundu guztia iatxea vuelta, ia bajauta zegona, bera kotxia autobusa parkatzera juntzen bere lekura, da gero, orduan kulturatu zen, bi artista zerela horre, bastarrian lo hartuta, da, bera, errukitxu da, azkenian, egertu porta bentzan. Pekataria. Beste, atzeko, zure atzien egun hori bergarako esan bai? Ez, hori beste herri bat. Beste bere herrideruan bai. Bai, osea, tipo horrek txoferrak flipau emia zeban egun horretako aventuriak. Artista. Oso ondo, eskerrik asko, zuen pekatu kontettiarren, irratire urbiltzearen, gugaz elkarrezketa politxarren, eta izorreta bergara konexioan hau txapa korrekzion, hemen ez daitela maitxu, eta hasier esate bai, zuen pekatu parkatute gelditzen direla, zemen jangoikoan etxen gauz. Parkatu gari txalotu eskerrik asko txapa irratiari, zuei, kepa eta unai, eta horrengo baten egon garailakoen, eskerrak emongotzez gaur entzuli eri bebai,
eta honegaz musik ipiniko gu, da gure aurrengo saiora pentso lehiaketi deko gule, baina ez, da ez daketa dekoen. Zeu hori gombiti emogotzu hau geure irratiz jarraitzen entzuteko, eta aurrengo dugu. Eskerrik asko, txapa. Apa, txapa.